Apa, Esteban, arratzaldeo. Zer modu zongi? Ondo, zamarko dugu. Ederki. Ba. Bueno, Esteban, iritsi da, azkenean. Ai, Txotxak gaurtik aurrera, zabalik egongo dira. hori da. Bi Gauza ederra da hori, ez da? Ai, bi urte txarra pasata, gara jatorri eta gaurtik aurrera, jendiek aukero izango du, ja bodegan ibiltzea. Bai, ze pandemia etorri zenean, demoraldi betean zineten, martxoa zen, Bai, itxe egin behar izan zen dituzten. Iazko demoraldi osoa txotxi gabe, aurtengo ere ala hasi duzue, baina gaurtik aurrera irikitzeko aukera izango da. Ja. Zuk falta motatzen zenuen, Esteban? Bai, beti, karo. Beti bodegan oitzuta, jendi eginda, bi urtetan bodega kutzak, oso tristura emategu. Da ban, beste aukera bat, jende bizat. Zu izaten zara saizarren oiu egiten duen, ez da? Txotx oiu egiten duena. Beti bodegaldian. Ni beti bodegaldian. Gustora egiten duzu oiu hori? Bai. Jendi egin ibili eta harreman asko eta bestiak asko. Bere sarmadaka, txotxak. Eta oiu hori egiten duzunean jendea nola altxatzen den, ez da? Zain nola egoten diren, eta polita izaten da momentu hori, ez da? Zu zertzara, txotxaren bueltan asko hitz egiten duzuna, jendeari kontuak esatea gustatzen zaiona? Bai, beti jendi egin, bai, asko hitzein, bai. Klase guztitako etortzen dira, esplikazio asko eman behar dituzu, eta beti izketan. Bai, jendeak galderak ere asko egiten ditu, ez da? Danetikan. Kanpoko jendia, hemengua, bestaldegua, danetikan. Eta ari gara ikusten, txotxean nola egin behar dugun, nola hartu behar dugun... Bai, beti horretaka, txotxan isarma hoxe da. Bodegan ibiltzea, ikusi, puskatu, usaindu, gauza asko dazka, txotxak. Eta jendiei, utzi beti akusten. Esteban, hor zertza du, semearekin? Bai. Ze semeak ere ikasi du, ez da? Bai. Semeak ere hortza bete biok, ez da? Hor. Enologia pixkat ikasi du, bodega pixkat zuzentzeko eta gauzak egiteko, eta laguntza du ja. Esteban, zuk sagarra oso presente hau gazu zure bizitzan? Bai, beti. Beti zagar onduan, zagar tartien. Eta zagarro tartien. Ikusi besterik ez dago, ze zure, atentzio eman digu zure hilean ere, sagarrak badauzkazu. Hortxe hemen horrazkera berezi bat badaukazu, ez da? Bueno, maren matean gauza moduan, nire zagarra jarri. Eta noiztik, noiz bururatu zitzaizun hori egitea, Esteban? Zagarrak, maren ematen dian korte modernuak, batzu raia batzu ditetxue, beste gauza, eta ni etxeko simbolua, zagarra. Zuk esan zenuen, bani sagarra egingo. Hoi da. Aspaldi egin zenuen? Zagarra eta mazkitela, bai. 6 bat urte igual. Eta geroztik hortxe... Burundanketan. Noiz, berkatu? Burundanketan. Hanketan ere bai? Hanketan, zer daukazu, tatuajeren bat egina? Zapatak. Zapatagatik esaten duzu, bai, egia. Bai, alere uste nuen hanketan. Bai, erakutsi begira, zapatak ere bauzkazu, bai? Sagarrarekin esango dugu jantzitako zapatak edo, begira. Eta horiek nondik lortzen dituzu, edo... Dazkan ere denda batzukola berezileak eta horako tokitan egosten ditut. Zuri gustatzen zaizu? Bai. Zuri gustatzen zaizu sagarra presente eramatea, ez da zure soinean? Hoi da. Eta jendeak zer esaten dizu? Ikusten dizunean, gandorra ikusten dizunean... Jende asko ikusten du, argazkik esan, argazkik atea, bodegan, txotxian, argazki pilo bat. Bai, Beti galdetzen du, segatik baten. Aha. Zu, Esteban, betianik bizitza guztia daramazu sagarraren bueltan, ez da? Sagarrotegiaren bueltan. Beti sagarrotegin. Oso gazterik hasi zinen? Gaztetik, txikitatikan, beti aitakin. Aitak eta ama sortu zuen sagarrotegia, azerriak enduta, eta... Aita tama gainera presente ere badituzue sagarrotegian. Ara, begira, beste argazki bat ikusi dugu, hor bi anaiak agertu zaretela uste dugu, ze hor, 3 anaiak ibiltzen zarete orain. 3 anai, bakoitza bere token. Ni bodegan ibiltzen nahi, beste naia hostalia asuntuen, da 3. abestia gazteguga, tema komertziala mateu. Etxekoak beti lanean hor, jota Etxekoak beti lanean. Eta gurasoak ere presente hauzkazu, ez? Baituzue bi kupela hundi, aita tamaren izenarekin, ez da? Bai, bi kupel bere zituzuna duke. Esteban da bat? Atenda hemen izenian. Aita da bat, Esteban, eta Olibi da bestea, ez da? Olibiztia. Horiek izango dira etxeko sagardorik berezienak, ez da? Beti betetzen ditu bi mobe jokin. Eta Esteban, zu Saizar sagardotegian beti kupelaren bueltan, kupela irikitzen ikusten zaitugu. Urte asko daramatzazu lan hori egiten? Nik 40 urtetik gora, 40 urte gehiago.
Beti horretan. Beti horretan. Eta asko aldatu gara, bezero bezala, garai batetik ona, zertan aldatu da bezeroa? Bezeroa, bueno, beste txukotasun bat, erakutzi, errespeto bat, txuku nibili bodegan, netzako gutxora gara hori da, gauza bat bihar lukela jendiak. Bai, ez da, ari gara ikasten. Ikasten. Bai, ze hor, txutxa irikitzen denean badago protokolo bat, ez da? Hilaran jarri, beste aurrekoari eskendu, zein dira arau horiek? Bai, mirdu, zahardu ondo puskatu, aurria segi, atzeko itoke jautzi, ikusi, usaila, koloria, bestia, 10 segundu gauza asko dazka, zaharduak. Ja, jendi beti erakutzi bihar. Batez ere, lehenbiziko aldiz etortzen direnei, ez da? Oandikane. Kanpotik atzerritarrak etortzen direnean. Eta gehiago, turismoa de asko dago. Eta atzerritarrek txotxa ikusten dutenean, bai, beti. txundituta geratzen dira txotxarekin? Bai, jente asko bai. Hemengo ohitura bat, beak ez duguna ezagutzen, beti harritu iten dira. Hor ikusi zaitugu Miguel Indurainekin, Julian Jantzirekin, anaia, Napo eta biok, hemen bi anaiak, ez da? Bai. Etxekoak beti hor. Beti. Etxekoak beti gainean. Beti hor, eta beti lanean, ez da? Beti lanean. Baize, sagarrotegia lotua da. Lotua da. Ofizio lotua da, eta ofizio gorra da hori. Bai, beti gainean ondian. Esteban, eta gaur gauerako zu gogotxu zaude? Bai. Gaur egun berezia, zuentzat? Claro. Posa bat ematen du, bodegak iritzia. Hona arte itxite ondia, eta beste posa bat, jendiekin harreman auki. Eta gaur gauean oiua egin behar duzunean, lehenbiziko aldiz egiten duzunean, gustora egingo duzu, ez da? Bai. Ea zenbat etortzen diren atzetik. Hoi da. Mugitzen pixkare eta beha honia etortzea pixkara. Hori da. Bezero gazteak nolakoak dira, Esteban? Gaztiak, nire etxetik, nire etxeko esaten zu? Bezeroak klienteak esan egut. Kliente gazteak nolakoak dira? Kliente gaztiak, danetik etortza. Bai. Pixka askotan zuzendu, inbior makile egin. Baina nahiko ondo, txoko. Bai, ez da? Bai. Kuadrilla hundian etortzen direnean eta, denetarik egongo da horrela, ez da? Zuek izango dituzue urtero beti joaten zaizkizuen klienteak ere? Bai, kliente figuak asko. Eta batzuk behar bada faltan botatzen dituzuenak ere, bai, eta gaurtik aurrera ikusiko dituzuenak? Hoi da, jende asko. Zagunak, kliente figuak asko daude. Kanpoko jendia eta danetik gan. Bai. Zuek hor sekulako upategia daukazue, Esteban? Sekulako kupelak dauzkazue. Aurtengo sagardoa nolakoa da? Aurtengo sagardua, bertako zagarrakin asko dago, beteta bodega. Eta zagardu, nahiko ondo atosti. Olorez, gorputza, ondo. Sagardua ona ator. Ondi gaztia daude, bat osti, ondi gotzaila da, baina begaratiako torreko dira. Hori da, izango dituzue batzuk aurreratu hauak daudenak, eta beste batzuk atzerago daudenak. Hori da. Hilare jarazi eta nobiembren bukatu, aldia dago. Eta polita da horiekin jolas egitea. Hori da.